En nombre del Departamento de Desarrollo Económico, Sostenibilidad y Ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailaren izenean ongi etorria ematen dizuegu topaketa honetara. Bertan Baskeko Design Centereko diseinurako eta ekonomia zirkularrerako aliantza sinatuko da. Aldira 2021-2025 aldirako lankidetza publiko-pribaturako akordio baten bidez hainbat enpresaren eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Parte hartuko du mai inguruan eta horrelako lankidetza esparru baten lan egitearen abantailak ezagutzeko aukera izango dugu gaur. Zehazki, aliantza horren eta ingurumen aztarna ebaluazio tresnaren arteko lanaren emaitzetako batzuk ezagutuko ditugu. Tresna hori Euskal enpresa guztien eskura jarriko da. Tresna honi esker, produktu, zerbitzu eta erakundeen ingurumen inpaktuak ebaluatu ahal izango dituzte, horiek murriztu ahal izateko. Enseguida ahondaremos en todo ello, pero antes invitamos a la consejera de Desarrollo Económico, Sostenibilidad y Medio Ambiente. Baina oraintxe esango diogu Arantxa Tapiari mesedez hitz batzuk esateko. Herri agintari eta lagunok guztioi egunon. Eusko Jaurlaritzaren izenean eskerrak eman nahi dizkizuet euskal industriaren mugarri garrantzitsu honetan lekuko izateagatik, baina ez lekuko bakarrikan, baizik eta parte hartzaile sutsuak izateagatik hainbeste urtetan. Izan ere, euskal industria sarea eraldatzen lagundu nahi duen aliantza berri bat berritu bat dugu hemen. Euskadik datozen urteetako ingurumen erronkei behar bezala erantzuteko zaudete hemen eta beste guztiei ere laguntzeko zaudete hemen. Euskadi konpromiso irmoa hartu du eta neurri berriak bultzatu beharrean gaude guztion artean. Laugarren industria iraultzan murgilduta gaude, hau da 4.0 industria iraultzan. Eta eredu ekonomikoaren aldaketa behar dugu, industria iraultza behar dugu, baina industria iraultza honek lehiakortasuna bilatzearekin batera, ingurumen jasangarritasuna baita ere bilatu behar du eta biak uztartu behar ditugu. Biak eskutik joan behar dute eta evoluzionatu behar dute. Ekonomia garatu bai, baino baita ere ingurumena zaindu. Eredu ekonomiko zirkularra edo karbono gutxikoa behar dugu. Eta erronka hauei erantzuteko eta gero hauei erantzuteko 2019 urtean Europako Batzordeak Europako Green Deal bultzatu zuen hazkuntza estrategia eta lehiakortasun estrategia gisa Europa Batasunean. Eta 2020 urtean hitzarmen itun berde hau izango da zutabe nagusietako bat COVID ondoko rekuperazioa egiteko. Basque Green Dealak irautza berdea dakar, irautza zirkularra digitala, baina batez ere inklusiboa. Klimatikoki neutroa den ekonomia lortzeak eskatzen du industriak mugitzea, mobilizatzea zuen mobilizazio osoa. 25 urte behar dira, belaunaldi oso bat, industria sektore oso bat eraldatzeko. Eta baita ere bere kalio kate guztia horren ondorioz. Eta horregatik prest egon nahi dugu 2050 urterako. Karbonoa neutro den ekonomia hori izateko eta horretarako erabakiak hartu behar ditugu ja. Egokitu egin behar dugu gure burua eta neurroiek hartu behar ditugu lehen bailen datozen urteetan. Eta horretarako berrikusi egin behar dugu gure sistema produktiboa eta kontutan izan behar dugu ze oreka bilatu behar dugun jasangarritasunaren artean, ekonomiaren artean eta gizartaren antrean. Eta hiru alderdi horiek presente egon behar dute inoiz baino gehiago. Euskadirentzat, batez ere kontutan hartuta Europako itun berdeak harreta jartzen duela, Euskadi osoan ordezkaritza handia duten sektoreetan. Hala nola, kontsideratzen baldin baditugu garraioa, energia, eraikuntza, siderurgia, produktu kimikoak, guzti horiek kontutan hartzen baldin baditugu, baliokate horiek gutxi gora bera Euskadiko ekonomiaren barne produktu gordinaren 40%-a kubritzen dezute. Eta erronka horri erantzunez, Eusko Jaurlaritzak Basque Green Deal delakoa aurkeztu zuen maiatzaren 12-an, Europako itun berdearekin bat eginez.
eta testu inguru horrei egokituta. Basque Green Deal industria eta teknologia palanka nagusitzak dituen eredu ekonomiko gisa aurkeztun dugu. Eta zientzia, teknologia, ekonomia zirkularra, industria eta transizioa bai energetikoa, bai klimatikoa, elikadura katea kontutan hartzen dugu, eta guzti horiek lerrokatzen ditugu bidezko garapen jasangarria lortu ahal izateko. Basque Green Deal gainera jasangarritasunaren arloan dauden plangintzak indartzeko balio du. Guztiak indartzeko, lerrokatzeko eta elkarrekin lan egiteko. Eta zentzu horretan Euskadiko ekonomia zirkularraren eta bioekonomiaren estrategia 2030 laister onartuko da. Hau da, dagoeneko existitzen zen ekonomia zirkularraren estrategiari gehituko diogu bioekonomia nolabait estrategia hori aberatsagoa izan dadin. Estrategia honek gutxiagorekin gehiago sortzearen planteatzea ekartzen du. Hau da, bigarren nolabait mailako lehen gaia horiek hartu, valorizatu eta erabili ditzagun industrian gero eta gehiago. Prozesu horiek sustatuz, lortuko duguna da, gainera, hondakin gutxiago izatea, eta behar ditugun erronkei erantzunez, Europak jarri dizkigun helburuak betetzea. Para el despliegue del Basque Green Deal, Basque Green Deal zabaltzeko, ekonomia zirkularra eta bioekonomia ere komentatu dizuen bezala, Euskadi egoera on batetik abiatzen da. Ez da egoera privilegiatu bat, baina bai da egoera egoki bat. 21 urte daramagulako ekonomia zirkularrean lan egiten. Beti ere lidergoa izan dugulako zuen aldetik, baina baita ere bi erakunde nagusi izan ditugulako Eusko Jaurlaritzak, Iobe eta Espri izan ditugun lagun. Eta lan honen frutuak ageri dira guk egin dugun azken txostenea jakiteko ingurumena zegoeratan dagoen Euskadi. Berriki aurkeztu dugu eta zuek ezagutzen duzue, baina bi datu garrantzitsua aipatu nahi nituzke. Alde batetik produktibitate materiala, hau da BIP eta materialen azkundearekin bat egiten duena, zer esan nahi du hori gai garela berastasun gehiago sortzeko baliabide gutxiago erabiliz. Eta bigarren datua hauxe da, ikusten dugu hondakinak gero eta gutxiago sortzen direla barre produktu gordinaren arabera, eta baita ere eta erreziklatze tasa jadanik 142 iristen ari da. Beraz, esan dezakegu azkunde ekonomikoa eta baita ere hondakinen sorrera eta materialen erabilera hori guztia bigarren mailako hori dena elkartzen ari gara. Hau da eredu ekonomiko zirkular batea egokitzea, hau da non erabaki enpresarialak eta politikak hartzen dira kontutan hartuz, zentzuk diren ingurumen aldagaiak eta beti ere ikuspegia emanez ez bizitza zikloari, hori guztiak eskatzen du berrikuntza etengabea egon behar duela, jarduera etengabea egon behar duela eta jakintza ezagutza etengabe sortu behar dela orain baino gehiago, eta hori da funtsezko eginkizuna. Hor du Basque Eco Design Center bere eginkizun nagusia. Basque Eco Design Center proiektu funtsezkoa da ekonomia zirkularraren eta bioekonomiaren barruan 2030 urteari begira, eta gure eginkizuna da zentro gisa pilotajea bultzatzea metodologiatan eta baita ere proiektu berritzaileen bultzatzailean beti erantzuteko Euskadiren beharrei ekonomia zirkularra zabaltzeko industria osoan eta enpresa guztietan bi ikuspegirekin esan dudan bezala udalaia kortasuna hobetzeko eta bestalde batetik prebentzioa bultzatzeko eta ingurumen inpaktuak arindu ahal izateko beste modu batean esan da. Gaur egun hitzarmen hau sinatuko duzuena Basque Eco Design Centerren barruan, zuek enpresak zeate gure abanguardia ekonomia zirkularren arloan. Zuek sortzen duzue ezagutza eta erreferentzia oso egokia zarete zuen baliokatearen zat. Jakitu naiz, konturatzen naiz, zuek urtagoetan egin duzuen ibilbide horretan, abian jarri dituzuela ekimen berritzaileak, ekimen garrantzitsuak. Baina denoi,
Gelditu zaigu Arantzatxo hori barruan sartuta, hau da, nahi ditugu Prag jardunbide egoki hauek eta lan egiteko modu hauek eraman hornitzaile kate guztiengana, ete guztiengana, horiek ere izango baitira zuen laguntzaile handienak. Gaur sinatzen dugun akordio berriak 21-25 aldia hartzen du eta aurrekoa baina askoz ere potenteagoa da. Beti ere kontan hartu etorkizuneko eskakizunak zeintzu diren. Akordio honetan 14 zarete enpresak hemen zaudete, zuetako bakoitzak erreferenteak zarete zuen sektoretan, eta gainera akordiora elkartuta ikusten dugu konpromiso tinkoa duzuela ingurumen helburuekin, eta baita ere enpresa guztiekin, eta baita ere lehiakortasuna hobetzearekin. Beraz, ez da nahikoa ingurumena lantzea lehiakortasunik gabe eta produktibitatearekin. Eta ez dago produktibitaterik eta lehiakortasunik ez baldin badugu ingurumena zaintzen. Beraz, honela, 14 enpresa hauekin, 7 kate balio nagusiak betetzen dituzu ekonomia zirkular eta bi ekonomiari erantzuteko, sektore energetikoa, metala, automozioa eta beste garraio material batzuk, agroalimentarioa eta baita ere eraikuntza sektorea. Guztiek zaudete hemen, akordio berri honek berritasun funtsezko badu. Hau da, sortu egingo da batzorde estrategiko bat, urtean behin bilduko dena eta presente egongo zarete erabakiak hartzen dituzuenak, bai bazkide enpresak, bai maila teknikoan eta baita alderdi politikotik Eusko Jaurlaritzaren izenean. Horrela, think tank antzeko bat sortuko dugu, enpresaren eta gobernuaren artean, eta horrela gogoeta egin izango dugu, lan egin izateko eta urratxe gokiak emateko, etorkizuneko erronkei erantzun alizateko, ekonomia zirkularrean eta baita ere Europar konpromisoak betetzeko maila altuenean. Eta bereziki funtsezkoa da, firmatuko dugun akordio berri honetan, del despliegue de la huella ambiental. Lo habéis trabajado. Ingurumen aztarnaren kontzeptua bultzatzea lan egin duzu azken urteotan, baina nik uste dut gainera ingurumen aztarnak zabaldu egin behar dugula maila guztietan. Ze kon lehiakortasun faktorea handia izan behar baitu gure enpresentzat. Berrikuntza izan den bezala, baita ere kalitatea izan den bezala, baita ere ingurumen aztarnak izan behar du elementu funtsezkoa bereizi egingo gaituena eta egiten lan egiteko dugu moduagatik eta neurtu ahal izateko metodologia behar dugu. Metodologia hitzartuak, baina baita ere aitortuak direnak eta ebaluatu egingo direnak baita ere nazioarteko mailan. Ingurumen maila hau inpaktuaren neurri bada eta inpaktua du bizitza ziklo osoan prozesuetan, zerbitzuetan, organizazioetan eta ekintzetan eta egiten ditugun jarduera guztietan Euskadi mailan. Hori aplikatzeak utziko digu enpresei neurtzen eta komunikatzen zein ingurumen inpaktu daude kate balio guztietan. Helburu korporatiboak ezarriko ditugu epe ertainan eta luzean eta puntu kritikoak identifikatuko ditugu. Horrela beharrezko jarduerak egin ahal izango ditugu eta lortuko dugu ingurumen inpaktu hori arintzea neurketan bitartez eta gainera irizpide batzuk sartuko ditugu. Erosketa berdea, bai publikoa, naiz pribatua, bai administrazioaren aldetik, bai enpresen aldetik ere bai, eta horrela lortu ahal izango dugu jarduerak egitea beti ere hautatu ze elementu, ze zerbitzu, ze produktu, ze lan egin behar ditugun ingurumen inpaktu gutxiena eragiteko. Ingurumen aztarna edozein jardueretan aplika daitekeela frogatzeko, ekitalde honek berak bere ingurumen aztarna kalkulatu eta diseinutik bertatik murriztu nahi izan du. Horretarako Eusko Jaurlaritzaren ekitaldi jasangarrien erronka garbiaren metodologia erabili dugu. En este sentido, en la concepción de este mismo evento, se han introducido medidas para minimizar los impactos ambientales. Egin da ingurumen impactuak entzea, eta posible ezin izan direnak eliminatu, adibidez negute bi efektuarenak konpensatu egin dira, eta horrela ekitaldi hau klimatikoki neutroa izango da, neurtu egingo dugulako. Beraz, emisio horiek, ona hurbildu garen guztiok, utzi dugu errepidean eta atmosferan hondakin batzuk eta
ezin izan dira eliminatu, konpentsatu egingo dugu, landatu egingo ditugulako 30 zuhaitz Urdaibain azaroan. Beraz, lortuko dugu gaur, emititu dugun, egin ditugun isurpenak zurgatu egingo dira zuhaitz horiek landatu ondoren, konpentsatu egingo da. Konpentsatu egingo dira emisio hoiek, negutegi efektuko gasa hoiek. Esaten ari nintzen bezala, plantazioa landaketa hoiek konpentsatu egingo dugu, emititu dugun guztia. Eta gainera, kontutan hartzen du, eraikin honen ezaugarria zeintzuk diren, zenbat pertsona bilduaren. Eta gainera, horretarako aplikatu egin dugu metodologia hori, garatuta dagoena eta konparatu daitekeena egin dezakegun guztia. Urrats bada, seguruen ez hobetu egin daitekeena eta hobetuz joango garena urteetan zehar, baina aurrerapen bat bada eta funtzionatzeko modu bat etorkizunean ezaugartuko gaituztenak. Apustu bat ematen du erraza dela, baina aldi berean konplexutasun osoa duela edozen jarduerara aplikatzen dugunean egunerokotasunean. Ingurumen aztarnarako beti dugu enpresen laguntza, Euskadiko klasteren laguntza eta horrekin sinatuko dugu akordio marko bat kolaborazioa bultzatzeko. Eginkizun horretan, bere eginkizuna izango da ETEI laguntzea, Euskadiko motorroi laguntzea, koste egiten zaigu gehiago iristea bereiengana, baina sartu nahi dugu lan egiteko modu honetan. Eta transmisio ual bat izango da jakintza horretan, sortu egingo dena Basque Eco Design Centerren eta enpresa txikienara ere iristen lagunduko digu. Ingurumen ekimen oro, gogoetatzen ditugun orok gure center honetan transmititu egingo da kate horretara guztira. Berandu baino lehen txertatzen duten enpresak hobeto kokatuta egongo dira merkatuan, ingurumenaren ikuspegitikan garrantzitsua izango da, baina baitaren nahi dugu izatea garrantzitsua esan dugun bezala lehiakortasun ikuspegitikan. Lehiakortasuna hobetzen baldin badugu eta aldi berean lortze baldin badugu ingurumen helburuak martxan jartzea eta alik eta azkarren lortzea, hobea izango da gure herriarentzako. Basque Eco Design Center Euskal Enpresa Sareari bidea markatzeko itsasargia da eta izango da datozen urteetan. Azken finean gure enpresak aliantza bat izango dute pentsatzen arituko dena, metodologiak frogatzen eta aplika daitezken hainbat eta hainbat ekimen argitara eramaten eta nolabait onuradun nagusia gure enpresa eta gure ehun ekonomikoa izango da. Bazkide zareten enpresoi eskerrak ematea baino ez zait geratzen, hemen zaudetelako, baino ez bakarrikan zaudetelako, baizik eta aurretikan egin duzuen lana garrantzitsua delako ona iritsi ahal izateko. Akordio berri hau aurrekoa bezain emankorra izatea espero dut eta gure helburuak askotz ere, zorrotzagoak eta gogorragoak izanikan, gure lana ere zorrotzagoa eta arinagoa eta ekimenez betea izango dela espero dut. Eskerrik asko guztioi eta jarrai dezagun orain arteko lana egiten. Gero arte. Eskerrik asko, sailburu. A continuación vamos a dar paso a la mesa. Ondoren mai ingurua ospatuko dugu eta Basque Eco Design Center aliantza publiko pribatua baino gehiago ezagutuko dugu nola integratzen dituzten enpresek ingurumenaren auzia lehiakortasun gisa eta nola Basque Eco Design Centerrek lagundu diezaieken. Mai ingururako eskatuko diegu mesedez etor daitezela Ainhoa González Kanpezuko obra eta zerbitzuen ingurumen estrategiaren arduraduna mesedez igo dadila. Yolanda Fernández, EDP Espainiako ingurumen jasangarritasun berrikuntza eta kalitateko zuzendaria. Alejandro Martínez Eroski S-Cop kooperatibako osasun jasangarritasun eta kalitateko zuzendaria. María Elisa Arroyo Andrea Kutxabankeko SG-ko zuzendaria. Iñigo Ardanaz Jauna Siemens Gamesa Renewable Energy Europa Hegoaldeko eta Afrikako Eskualdeko HSE-ko zuzendaria. Eta Alexander Boto Iobeko zuzendari nagusia elkarrizketa hau moderatzea zarduratuko dena. Eskerrik asko sailburu, eskerrik asko deno etortzagaitik.
mai inguru hau aliantza publiko-pribatu bat baino zerbait gehiago deitzen dela, eta bueno, ba, azarrera txikitxo bat egingo dugu, eta gero ja joango garaia arira. Ioben, Basqueko Design Centerre idazkaritza tekniko gisa, 10 urtez lagundu ondoren, arro gaude, aliantza honek egin duen ibilbideaz. Emaitza oso interesgarriak lortu baitira. Topaketa honen amaieran aurkeztuko den ingurumen aztarnaren tresna esate baterako. Voy a empezar ya con la mesa redonda. Hasiko naiz mai inguruarekin eta esaten ari nintzen bezala IOBekin lanean ibili gara idazkaritza tekniko gisa eta lagundu egin diogu Basqueko Design Centerri lortzen eta oso arro gaude. Ikusita aliantza honek ze emankor izan den eta ze frutu eman duen eta batez ere aurkeztuko den tresna ingurumen aztarnarena 14 enpresa dira guztira, 6 berriak dira gutxi barru sartu dira gura artean eta 3 zifra azpimarratu nahi ditut. Hor lerlekusteko ze garrantzia duen aliantza publiko pribatu horrek. 14 enpresa hoien artean fakturatzen dituzte 149.000 € urtean. 148.000 langile dituzte, eta niretzat datu garrantzitsuena edo gehien harritzen nauena. 100.000 hornitzaile baino gehiago dituztela 14 hoien artean. Eta galdera orokor batekin hasita ni guztiei egin nahiko nizueke. Eta erantzuteko modu telegrafikoan. Sailburu Andreak aurkeztu du Basqueko Design Center eta tresna gakoa da Basque Green Deal zabaltzeko. Eta bere emaitzek trakzionatu egin behar dute euskal sektore pribatu publikoa, batez ere ETEak. Modu telegrafikoan, mesedez, zuen enpresek nola egiten diote aurre Basque Green Deal horretarako transizioari. Eta zeintzuk dira zuek dituzuen erronka nagusiak zuen enpresetan Basque Green Deal honen barruan. Nahi bat duzue, Ainhoak hasiko du, Kanpezukoa. Egunon Alex, oso pozik nago mai inguru honetan egoteaz, Kanpezoren izenean nago hemen, eta zure galderari erantzunez, esango dut, Itun Berdearen zutabe nagusietako bat da baliabideak eraginkorki erabiltzea. Horretarako hainbat erronka planteatu ditugu gure taldean. Lehena da, eraikuntza enpresak gara, baliabide naturalen kontsumitzaile handienetako bat. Euskadiren kasuan hain zuzen ere meak eta biomasa kontsumitzen ditugu. Eta horrekin batera OSD-12-ekin eta ekonomia zirkular euskaldunarekin batera pixkanaka planteatu dugu baliabide natural horiek ordeztu egin nahi ditugula eta material birziklatuak bilatuko ditugula kalitate handikoak. Zentzu honetan gainera hondakin zerora ere iritsi nahi dugu. Ikusirik guk erabiltzen ditugu materialak oso birziklagarriak direna. Eta gainera mugikortasun digitalizazioa ere bultzatu nahi dugu. Eta epertainan lortu nahi dugu gure azpiegiturak eta gure eraikinak lehen gaien bankuak izatea etorkizunari begira. Eta amaitzeko, sailburu andreak esan duen bezala, deskarbonizazioa dudarik gabe helburu hori oso parekatua dago aldaketa klimatikoaren legearekin. Eta gainera gure asmoa da isurpen guztiak murriztea lortu alizateko neutraltasun klimatikoa ezarritako epeetan. Eskerrik asko. EDP-tik, Yolanda, zeintzuk dira zuen erronka nagusiak? Eskerrik asko, aukera eman diguzuelako itun honetan parte hartzeko. Eta IOBekin dugun kolaborazioan balioan jartzeko. Gainera, mila esker, ekitaldi honetara gonbidatzeagatik, mai
inguruntera. Dakizuen bezala, energiaren sektorea dago eraldaketa honen erdigunean, itun berdearen barruan. Eta gainera, klimatikoki neutroak izateko konpromisoa hartu dugu 2030erako, bai produkzioan eta baita banaketan eta baita ere energia merkaturatzeko orduan. Horrek esan nahi du ahalegin oso garrantzitsua egin beharko dugula, ez bakarrik guk dakigun deskarbonizazio horretan, energian, baizik eta baita ere gainerako jarduera guztietan. Eta hori da ekonomia zirkularrak utziko diguna. Eta horretan dihardugu. Alegintzen ari gara funtzionamendu sistematika hori guztia integratzen gure prozesuetan. Eta horrela, neutraltasun klimatikoa lortzeko 2030 urtean, eta hori helburu bat, bete bat izan da din, eskerrik asko. Alejandro, Eroskitik, zentzuk dira erronkak Green Deal horren barruan, bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman, gonbidapenagatik eta nire gogoetak partekatzeko aukera emateagatik. Eroskitik oso integratua dugu zein den gure estrategia. Hau da, gure jarduerak alik eta modu jasangarrienean eta koherentearekin aurrera emateko ekonomia berdearekin bat eginez. Eta hori gure baliokate guztian ezarrita dugu, oso kompleksua da. Kate begi handienean geldituz, ikusiko dugu erronkak ze handiak dira. Giri gara milaka hornitzailei buruz hitz egiten, trakzionatu egin barritugunak, batez ere ete txikiak berbada ez dituztenak jakintza baliabideak transizio hori egiteko. Eta gu arduradun sentitzen gara ete horiekin. Euskadin eta horre erronka handia dugu eta lanean ari gara horrekin. Gainera, eraldatu egin behar dugu gure produktu gama osoa. Edukia, ontzia, birdiseinatu behar dugu eta bere ingurumen aztarna murriztu, plastikoak murriztu. Eta milaka produktuei buruz hitz egiten ari gara, kontutan izan behar dugu, milaka hornitzaile ditugula. Gainera, denda ere kontutan hartu behar dugu produktu gisa. 2012 urtean Eroskik bere lehen supermerkatua iriki zuela, isurpen zero zuena. Gero gainera logistika ere kontutan hartu behar dugu. Kontutan izan behar dugu ingurumen inpaktua ere neurtu beharrekoa dela. Eta gainera dugu azkenean bezeroa, kontsumitzaileak. Eta kontsumitzaileak hori dena detektatu egin behar dugu. Eta hori informazioaren bitartez egiten da, ze kontsumitzaileak burua ondo antolatuta izan behar du, eta berizketa hauek oso argi izan behar ditu, eta horrela erabakiak hartu ahal izango ditu kontsumoan. Eta horrela kontsumitzaileak ondo hautatzen badu kate guztia eraldatu egiten da. Eskerrik asko Alejandro, Maria Elisa, finantza entitate batetik, ze erronka ikusten dituzue jasangarritasun arloan eta egoteko aukeragatik emonda. Bueno, nosotros como entidad financiera lo primero gu finantza erakunde gisa oso modu naturalean hartzen dugu erronka hau, ze beti begiratzen dugu balio ekonomikoa zen eta balio soziala. Hau da ASG horretan erabiltzen duguna, S eta G oso barneratua dugu, ibilbide egin dugu, baina ingurumen arloa txertatu egin behar dugu modu sendoa. Araudia dena bat egiten duelako, beraz gure balantzeak izan behar du klimatikoki neutro. Horregatik gu finantzatzen ditugun proiektu guztietan baloratu egin behar dugu eta ingurumen aztarna sartu behar dugu jakiteko gure bezeroen bilakaera nolakoa den eta gu finantzatzen ditugun proiektuak ze impactua duen ingurumenean. Eta ondo hautatu behar dugu katalizatzaile bat izan nahi baitugu aldaketa prozesu horretan, Tapia Andrek esan duen bezala. Eta hau da gure negozioaren parte bat finantzak eta gero beste alde garrantzitsu bat, hau da gure bezeroak, eta hor badugu estrategia bat, gure unitate espezializatuak UPRIren sinatzaileak dira, eta baditugu sozialki arduratsu diren klausulatzuk. Beraz, bezeroek gurekin aurreztu egiten dutenean, beraia jakin behar dute gure inbertsioak inpaktu positibo bat dutela. Eta gai gerela neurtzeko eta diseinatzeko inbertsioak. Eta benetan, ibilbide hori beteko dutenak. Eta beste lerro garrantzitsu bat gure negozioan da arriskuak baloratzea. Gai izan behar dugu ingurumen arriskuak neurtzeko, estres test bat izango dugu 2022an jadanik, gai izan behar dugu gure bezeroak ezagutzeko, ikuspegi horrekin eta baloratzeko transizio arriskua zein den eta arrisku fisikoa gure bermeei orientatuta. Beraz horiek dira zutabe nagusiak eta horrela sistemara informazioa sartuko dugu eta jakintza oso bat.
Eskerrik asko. La última... Azken pintzelkada, mesedez, Ardanaz jauna, Sines Gamesatik, ze erronka dituzue jasangarritasun arloan. Bueno, egin bar genuen beroketa solasaldi bat, egon gara urte oso bat inolako ekitaldirik egin gabe. Beraz, Europar ituna 2050 urtea, kontinente neutroa, bueno, hori da, enmarkatzen digunak politika orokorrak. Gu energia eraunkorreko enpresa garen aldetik, lehen Jolandak esan duen bezala, gaude historia honen erdian, gu funtsezko partea gara egin nahi den aldaketa horretan guztian. Gainera gu ekoizlea gara eta badugu erru partea historia honetan, beraz guk produzitzen dugun guztia eta guk montatzen dugun guztia bilatu behar dugu konpentsatzeko modua. Aztertu egin behar dugu beti ere diseinuaren ikuspegitik, ez dugu ahaztu behar horretan hasi behar dugula lanean hasieratik eta gu enpresaren aldetik badugu jadanik estrategia bat. Gainera, 2030erako non bilatu egiten da, ez bakarrik neutroa izatea karbono mailan, baizik eta positiboa izan karbonoan, zero ondaki, uraren konsumo zeroa ere bai gure eraikinetan, zero kutsadura ere bai, beraz, neutroak izan nahi dugu, aldugun guztian, eta enpresa handia garen aldetik, gainera erronka handiak. Hau da, beti ere lerro estrategiko hauek lortu alizateko. Ederki. Orain bigarren galdera zatitutuko dut pizkatxo bat, baseko izain zenterren historia luzea duzuen enpresentzat, EDP, Eroski eta Siemens Gamesa galderatxo bat, eta, como comentaba, esaten ari nintzen bezala, jadanik ibilbide luzea daramazuen enpresentzat, 2011 urtetik baskeko dizen zenten, EDP, Eroski eta Siemens Gamesa. Zer ekarri dizue aliantza honek baskeko dizen zenter? Rek zuen ustez, zer eman dizue eta zer eman dieza joke euskal industriari? Ez dakit EDP-tik hasi, Jolanda? Bueno, nik aurreko elkarrizketan komentatu dut. Oso garrantzitsua da itun bat duzunean, akordio bat duzunean nomaitekin ondo ulertzea. Guk Basko Eko Design Centerren oso eroso gaude elkar oso ondo ulertzen dugulako joberekin, hizkuntza berbera hitz egiten dugu eta zentzu horretan asko estimatzen dugu ze gaitasun aitzindaria duen IOBek araudiak ezartzeko, batez ere oraindik ere garatzeko zain dauden alderdietan, adibidez ingurumen aztarna, baita ere RIF proiektua orain aurrera daramaguna, eta hori ere hori zor diogu ospea eta prestigioa sortu duzuelako, batez ere nazioarte mailan. Eta nik uste dut hori guretzat aktibo oso handia dela, oso garrantzitsua dela, gai izan behar dugu akordionen bitartez araudi berria sortzeko, aplikazio unibertsala izan dadin, eta aitortza bat ezarri ahal izateko alik eta enpresa gehienetan, eta horrela estandar bat bihur dadin. Eta nik uste dut gure aldetik, hori dela alderdi garrantzitsuena, IOBek eman digun alderdi garrantzitsu hori, eta guk Euskal Herriari ematen dioguna da trakzio gaitasuna sektore energetikoan gauden aldetik. Hornitzaile oso garrantzitsuak ditugu Euskal Herrian, batez ere banaketa azpiegiturekin lotuta. Eta banaketa funtsezkoa da gure negozioaren barruan, epe ertainan eta epe luzean. Ze hor geldituko dira guk egingo ditugun isurpen gehienak. Beraz horregatik, hornitzaile horiekin lan egin behar dugu, banaketa azpiegituretan, denon artean lor dezagun, ez bakarrik isurpenak murrizteko ez direlako sortzen. Baizik eta baita ere, erabiltzen diren materialak hurbilagotik etor daitezen, modu eraginkorragoan egin dadin, iraunkorragoak izan daitezen, haien beharra alik eta txikiena izan dadin, eta horretarako nik uste dut, denok elkarrekin lan egin behar dugula, eta are gehiago, trakzio gaitasuna izan behar dugula, hornitzaileak gurekin egon daitezen eta denek aurrera egin dezagun modu berean eta norabide berean.
Alejandro, zer eman dizue Basque-eko Design Centerrek? Bueno, ni erabat ados nago hemen esan den guztiarekin, baina pixka bat osatze aldera adiraziko ditut beste gauza gehigarri batzuk. Uste dut eko Basque-eko Design Centerrek eman digula aukera beste erakunde garrantzitsu batzuekin partekatzeko erronka hau ekonomia berde baterantz, eta beraz horrela aukera bat sortzen da ikasteko, irakasteko, aliantzak sortzeko, eta horreko zerikusi handia du ODS helburuekin, helburu jasangarriaren jasangarriekin. Eta gainera eginkizun garrantzitsua izango da balio kate guztia trakzionatu alizateko. Hainbat enpresa ertain eta txikik lan egiten dute gurekin, eta hor giltzarria izango da sektore hori eraldatzeko neutraltasun helburu horretarantz 2050. Urtera. Eta uste dut iraganean oso ondo ibili bazarete, uste dut etorkizunan egingo dugula ere oso positiboa izango dela eta lortuko dugula oso aurrean egoten nazio mailan eta nazioarte mailan gai honetan, ze aurrera pena oso nabaria baita. Eskerrik asko Alejandro. Inigo Ardanaz, Siemens Gamesatik, zer eman dizue Basque-eko Design Centerrek? Bueno, pixka tatzera begiratuz, ikus dezakegu Gamesa kolaboratzen zuen IOB-ekin lehen. Eta orain zerbait egin dugu ondo, zen nire burua, Leonen jaioa, Birminghamen bizi da, eta danei markar batzuk komentzitu ditu hemen gurekin bat egiteko. Beraz, guk itun honetan jarraitzea, lankidetza itun honetan jarraitzea, guan ikuste dut pixka bat atzera begiratuta, hasi ginen produktuen ingurumen adierazpena egiten, oraindik ere hasi berria zenean, gainera hasi ginen bizitza zikloa zer hitz egiten, IOB-ek ere lagundu zigun bide batzuk ere irekitzen, eta jagoletza txosten guztiek ematen ziguten ikuspegi bat, behar bat dakuk ez genuena, enpresaren barrutik, eta IOB-ek lagundu gintzigun horretan ikuspegi zabalago bat izaten. Nik uste dut lankidetza asko izan direla. Azkena adibidez lurreratu ahal izan dugu ekonomia zirkularrarekin, ze ekonomia zirkularra ez egiten dugu, baina gero ez dugu ikusten nola gauzatu dezakegun, nola burutu dezakegun, eta azken kolaborazioan hori landu dugu. Beraz, egia esan, gauza hauei guztiei esker, IOB-en lanean ari zen jende asko gurekin lan egin ahal izan du. Gure jende asko ere gurekin prestatu dena gero tokiko enpresa ehungintzara pasatu da. Beraz, sinergia bat sortu da azken batean, eta ikusi egiten da une oro eta ekintza orotan. Lankidetzak egin ditugu ere mintegietan, baita ere azterlanetan, proiektuetan, nik uste dut hor gaudela, eta bueno, ez ditu gauzak errepikatu naiz, uste dut komentatu den guztiak azken finean enpresa handiak eta txikiak hemen konektatuta gaudenak horretara garamatza. Eta orain goaz berriekin, mai honetan ditugu bi enpresa sinetzaile berrientzat, Kutxabank eta Campezo. Hasiko gara Kutxabanketik, zer bultzatu zaituzte Basque-eko Design Centerren akordio berrian sartzea? Ba, alde batetik, gu sinesten dugu elkarlanean, eta benetan be, guretzat da aukera bat, hemen ikasteko, baita, guztion gandik, ez da? Eta egin behar dugun aldaketa honetan, sortuko diren oztopoak edo, konpontzeko elkarlanean eginda uste dugu dela formula, ez da, bidea horrela egingo dugu. Eta bebai guretzat, gu ekonomiko aldetik formakuntza gure taldeak badakite, baina hain tekniko diren arlo askotan guk ez daukagu jakinduria hori, eta behar dugu, ze adibidez taxonomiarekin gero zehazteko, ze finantziazioak izango dira hor esartuta egongo direnak, eta zeintzuk ez, hor kriterio teknikoak oso zehatzak erabili behar izango ditugu, eta hor ikasi behar dugu, eta zuek daukazuen jakinduria eta ikuspuntua behar izango dugu banka egiteko, orduan gure lan egiteko, ez da? Orduan horretarako gatoz, laguntzeko baina batez bi ikasteko. Primeran. Eta para finalizar la misma pregunta, bukatzeko galdera berbera, zerk motibatu zaituzte Ainhoa Campezon urrats hori ematera eta aliantza publiko pribatu honetan sartzeko? Begi bistan dago
jasangarritasuna begibistakoa dela eta eskerro honekoa dela. Jasangarritasuna da gole mailako erabaki guztietan, bai administrazioan, bai ter enpresen artean, bai gizartearen gizartean. Eta hau erronka bat izateaz gainera, aukera funtsezkoa da enpresentzat, dudarik gabe. Nik aukera izan dut, ekonomia zirkularraren masterren bitartez, EHUk antolatuta, zuek antolatuta, esperientzia batzuk ezagutu izan ditut enpresa batzuen esperientziak, Baskeko Design Centerren parte diren enpresa batzuen alegia. Eta atentzioa deitu zigun hasiera bertatik, eraikuntza sektoreak parte ez izatea, guk uste dugu gure sektoreak asko dugula emateko eta asko dugula ikasteko zentzu horretan. Eta uste dugu hau dela unea eta lekurik aproposena horretarako. Ba, mila esker denoi, hauze izan da pizkatxo bat mai ingurua. Eskerrak eman nahi dizkizuet mai inguru honetan parte hartzeagatik. Eta batez ere, ba, Baskeko Design Centerren akordio berri honetan parte hartzeko hartutako erabakiagatik. Aurrera begirako bide interesgarria bat dugu, hori ikustuet hor argi dagola, eta urrats txikiak eginez, baina ikuspegi luzeekin egin beharko dugu. Eskerrik asko, como decía, tenemos esaten ari nintzen bezala, bide interesgarria dugu aurretik, partekatu egingo duguna, nik uste dut hau partekatzeko tresna egoki badela. Elkarrekin egin behar dugu aurrera, pauso txikia, baina urrutira begiratu, hori da funtsezkoa. Gero gongo gara. Tenemos que ir a quitarnos. Ah, vale, perfecto. Eskerrik asko hizlari guztiei egindako ekarpen interesgarriengatik. Zalantzarik gabe, enpresa hauek eta Basque Eco Design Center osatzen duten gainerako erakundeak erreferente eta eragile dira beren hornidura kate osorako. Ingurumenaren aldetik jasangarriagoa den eredu aterantz evoluzionatzeko. Para reafirmar su compromiso con el futuro de la sociedad. Euskal gizartearen etorkizunarekin duten konpromisoa berresteko, enpresa horiek aliantza bat sinatuko dute jendaurrean Eusko Jaurlaritzarekin. Aliantza horrek ezagutza berritzailea sortuko du euskal enpresa sare osoari transferitzeko modukoa, Baskeko Design Centerren emaitzen hartzaile nagusia baita. Ezagutza berritzailea sortzeak eta Baskeko Design Centerren hornidura katean trakzio eragina izateak, gidaritza eta referentzia posizioa sendatzen aukera emango dio Euskadiri. Eko berrikuntzaren eta ekonomia zirkularraren eremuan eskualde aurreratu gisa. Jarraian, Baskeko Design Center berria osatuko duten erakunden arteko aliantza berria gauzatzeko dokumentua sinatuko dugu. Jarraian, enpresa bakoitzeko ordezkari guztiei dei egingo diegu banan-banan akordio hau bete dezaten eta sina dezaten eta ondoren boligrafoa ez balin baduzue, hementxe izango duzue bat eta zuekin eraman sinatu ondoren. Eta sinaduraren lekuko izateko, Arantxa Tapia sailburuari eskatuko diot igotzeko. Por la empresa ArcelorMittal Sestao firma esta alianza su chief executive officer Juan Pedro Jiménez Navarro. Bats Group enpresaren izenean Hatxu Intxaurbe Iriondo ezagutza eta berrikuntza zuzendariak sinatuko du. Por la empresa CAF firma su directora de CAF enpresaren izenean Josu Ima zuzendari korporatiboak sinatuko du. Barkatu, Mónica González Sauto. Campezo, Obras y Servicios, Empresa de Nizenean, Fernando García Prado, zuzendari nagusiak sinatuko du.
por la empresa. CIE Automotive S.A. enpresaren izenean Jose Esmoriz Esmorizek zuzendariak sinatuko du. EDP España enpresaren izenean Yolanda Fernández Montes ingurune jasangarritasun, berrikuntza eta kalitateko zuzendariak sinatuko du. Eroski Sozietate Kooperatiba enpresaren izenean Alejandro Martínez Berriotxoak sinatuko du osasun jasangarritasun eta kalitate zuzendariak. Iberdrola S.A. enpresaren izenean Emilio Tejedor ingurumen arduradunak sinatuko du. Kutxabank enpresaren izenean ESG-ko zuzendariak sinatuko du Maria Elisa Arroyo Olaizola Andreak. Ormazabal Corporate Technology enpresaren izenean Javier Larrieta Zubia zuzendari kudeatzaileak sinatuko du. Orona Kooperatiba Sozietatea enpresaren izenean Gai Komunikaziorako eta Marka arduradunak sinatzen du Peio García Andías Esma jaunak. Siemens Gamesa Renewable Energy enpresaren izenean Iñigo Ardanaz Malo Europa eta Afrika Hegoaldeko Eskualdeko Osasun, Segurtasun eta Ingurumen zuzendariak sinatuko du. Bizinaiz Estado enpresaren izenean David Hernández Simón kudeaketako sistema integratuen zuzendariak sinatuko du. Viuda de Sainz enpresaren izenean Pedro Sainz Santos presidenteak sinatuko du. Esprit aldiren izenean zuzendari nagusia sinatuko du Aitor Urzelai jaunak. Iobe Sozietate Publikoa enpresaren izenean Alexander Boto Bastegieta zuzendari nagusiak sinatuko du. Eta azkenik Eusko Jaurlaritzaren izenean Arantxa Tapia ekonomiaren garapen iraunkortasun eta ingurumen sailburuak sinatuko du. Eskerrik asko guztioi. Quisiera poner en valor que balioan jarri nahiko nuke ekitaldi hau ekitaldi jasangarria dela erronka garbiaren barruan dagoela eta bere ingurumen aztarna murriztu ali nahi izan dela alik eta gehien eta konpentsatu egingo direla hemen sortu diren isurpenak. Ana Mezok, IOBE Sozietate Publikoko ekonomia zirkularraren arloko adituak, erakundeetan ingurumen aztarna neurtzeko beharrezkoak diren gakoak aurkeztuko dizkigu. Baita horrelako tresna aplikatzeak edozein enpresarentzat dituen abantaiak ere. Nahi duzunean, Ana? Eskerrik asko. Zuri. Jaun andreok,
Sailburua. Egunon guztioi. En primer lugar me gustaría agradecer Lehendik eta behin eskerrak eman nahi nizkieke nire lankidei ekitaldi hau aurrez aurreko egiteko urte oso zaila daramagu ez dizkiogu aurpegiak elkarri ikusi eta atsegin handia da zue guztiak hemen izatea eskerrik asko hemen egoteagatik. La última vez que nos juntamos, elkartu ginen azken aldian, joan den urtean izan zen. Otsailean uste dut izan zela, hor que Basqueko Design Meeting egin genuen, ekodiseinuaren biltzarra, Cesar Santos, Europar Batasuneko arduraduna jakinarazi zigun zeintzuk ziren erronkak. Ze erronka diseinatzen ari ziren itun berdean eta azkunde estrategia eta lehiakortasuna zertan zetzan Europa arloan. Eta oraindik ere hartuagoa atera da pandemiaren ondoren. 11 jarduketa arlo ditu itun berdeak eta nik azpimarratu nahi nuke batez ere industriarekin zerikusia dutenak eta funtsean hiru hauek. Ekonomia zirkularraren ekintza plana baliabideak erabili ahal izateko luzatu ahal izateko materialen bizitza erabilgarria ekoizpen zikloan baita ere produktu jasangarriei buruzko ekimenak bere helburua da. Zuzendaritza bultzatzea ekodiseinuaren zuzendaritzen errebisioa egitea eta puntu oso garrantzitsua du batez ere ingurumen informazioa eman ahal izateko produktu hauen guztien inguruan kontsumitzaileei begira digital pasport izena duen ekitaldi batekin eta bestalde dugu kontsumitzaileen politika. Honekin informazio fidagarria eman nahi zaie kontsumitzaileei gure eskubideak erabil ditzagun. Ekimen hauek guztiek badute lotura bat. Eta zein da behar hori ba, informazioa behar dugula, informazioa zehatza ondo komunikatua, eta gainera konparagarria izan daitekeela produktu, zerbitzu eta organizazioei begira ingurumen informazioa behar dugu erabaki funtsezkoak hartu ahal izateko. Europar Batasunetik erabiltzen den tresna hiru gauza horiek lortzeko da ingurumen aztarna. Ingurumen aztarna irizpidean hitzeko neurria da ingurumen portaeraren bizi zikloaren perspektiba du. Buena. Bai organizazioetan, zerbitzuetan eta produktuetan. Bi puntu garrantzitsuak azpimarratu nahi ditu. Zer da neurri multikriterio bat? Alde batetik 16 inpaktu kategorietako helburuak sartzen ditu. Karbono aztarnaz gainera, osotuta gaude horretara, hor lupa jartzen da batez ere ingurumen alderdietan eta baita ere negutegi efektutako gazetan. Hemen, aztarnak egiten duena, impactuak aztertu 16 sailkapen desberdinetan, eta hor, aztertzen dira ze efektuak dauden giza osasunean, ekosistemen osasunean, eta baita ere ze impactu dauden baliabide naturalak erabiltzeko orduan. Beste alderdi funtsezko bat dago ingurumen aztarnean, hau da bizitza zikloa aztertzea, hau da produktu, zerbitzu, ondasun, organizazio baten bizitza zikloa aztertzen da, kontutan hartu produktu horrek ze bizitza zikloa duen. Hau da, baliabide naturalak erauzten direnetik produktuaren bizitza amaitzen den arte. Bai instalazioetan, organizazioetan, ze impactu sortzen diren jarduera osoan kate balioan. Orain arte, ez dut ezer berririk esan, jadanik orain arte komentatu denaren inguruan, zelburak esan duen bezala eta izan dugun bai inguruaren ondoan. Hemen alde nagusi bat dago ingurumen aztarnan, produktuen ingurumen adierazpenaren ondoan, eta baita ere ekodiseinuaren zuzentarauaren ondoan. Zer nahi du Europako batzordeak nahi du? Ingurumen informazioa eskaini kontsumitzaileei. Orain arte joan den urteko ekodiseinu biltzarrean egin genuen lanketan Euskadin estatuko organizazio en erdiak eta badutenak irizpide ingurumeneko irizpideak euskaldunak direla. Eta euskal herrian badugu jadanik lan luzea eginda ingurumen
ingurumen aztarna, aztertzen sistema hauek, aztertzen eta badakigu zertaz ari garen hitz egiten. Aldea dago informazioa helarazteko moduan. Eta Europako batzordeak hain zuzen ere, hau egin nahi du. Hemen lehenengo zati honetan ikus dezakegu ze informazioa dugun, ze informazio dugun, txosten tekniko bat dugu, informazio, ingurumen informazio handia ere dugu, produktua, zerbitzua kalifikatzen duena, aztertu duguna hain zuzen ere, baina gero ere eskatzen du ezagutza garrantzitsua ingurumen arloan gai izan gaitezen, aztertu alizateko informazio hori. Hau da, edozein kontsumitzaile, edozein herritar ez da gai ulertzeko modu zuzenean informazio hori guztia ezagutza asko behar du. Baina guk nahi duguna da, hain zuzen ere, etiketa horretara iritsi. Europako batzordeak zer egin nahi du azken batean. Kontsumitzaileak gure eskubideak izan ditzagun, eta balio, kate baliotik tira egin al izateko, behar dugu horretarako, informazio hori izan behar dugu eta ulertu behar dugu zein den ingurumen informazio hori. Ez bakarrik kalkulatzeko metodoa. Horrek harmonizatu egingo baitu guztia. Guna duguna da, enpresa guztiak modu berean neurtzea produktuak. Eta ez dezagu izan gaur egun dugun asketa hori, hau da, 400 eko etiketa baino gehiago ditugu. Merkatuan bakoitzak bere irismena du, bere ikuspegia du. Beraz ez dira batzuk bestearekin konparagarri. Zer nahi dugu ingurumen aztarnarekin kasuistika hori alde batera utzi, denok hizkuntza berbera hitz egitea eta elkar ulertzea. Eta horrela, iritsiko gara etiketa bat era honen oso antzekoa. Eta etiketa honetan emango dugu kalifikazioa, ondasunarena, zerbitzuarena eta organizazioarena ikus ingurumen arloan. 16 inpaktu kategoria kontutan hartuz. Hau da, alde batetik zentzuk diren ingurumen inpaktuak, ez bakarrik kontan hartuz sail edo kategoria bakarra. Gai izateko, kalifikazionetara iritsi alizateko, Europako batzordetik, ezarri egin dira kategorizazio arau bat produktu bakoitzeko, eta produktu zehaz batzuk eta organizazio zehaz batzuk hartu dira, aztertu egiten dutenak zein den ingurumen jokabidea batez besteko referentziazko produktu batean, Europan merkaturatzen dena. Hain zuzen ere, hor dugun kalifikazio batek egiten dio batez besteko egiten daipamena batez besteko produktu horri. Eta horretarako ingurumen kategorizazio bat egin da. Produktuaren ingurumen adierazpen bat egiteko zuek guztiok badakizue PCR batetik abiatzen garela kasu honetan, PCR bada, baina oinarritu egiten da sistemaren muga horretan. Hau da guk egin nahi dugu, hau da helburua, beraz, informazioa erraza hartu nahi dugu, hemen pantailan ikusten denaren antzekoa, kontsumitzaile guztiok ezagutzen duguna, esate baterako, etxeko tresnekin, denok etxeko tresna bat erosten dugunean ikusten dugu zein den etiketa. Eta hau ere etiketa bat izango da, oso antzekoa. Gainera, ingurumen inpaktua kalifikatuko ditu, bai ondasun produktu edo organizazio horrena, eta gainera, izango du impactu kategorizazio bat. Eta asko zere garrantzitsuagoa direnak ondasun produktu edo organizazio. Eta horrela, izango dugu informazioa ja lupa jarrita zeobi isurpenetan. Kontutan hartzen balin badugu, impactuak lotuta balin badauden zeobiren isurpenekin. Etiketa honek ere, esango dugu ze inpaktu duen arlo horretan. Por qué estamos hablando de esto? Zergatik ari gara honi buruz hitz egiten? Europako itun berdeak, industria arloarekin lotutakoak, esaten du Europan garatu egin behar ditugula klimatikoki neutroak diren produktuak eta zirkularrak. Hau da, diseinatuta egon behar dute alik eta gehien irauteko eta gainera erraz konpontzekoak, berrera bilgarriak, birziklagarriak eta material birziklatuak dituztenak eta murriztu dezaten baliabide naturalen beharra.
aliketa zirkularrenak izan daitezen. Hori da itun berdeak duen helburuetako bat industriarentzat. Eta hain zuzen ere, horretarako behar dugu informazio zorrotza izan eta konparagarria produktu guztien artean, Europan. Noski begibistakoa da, oraindik ere gauza asko egin behar direla Europan. Etiketa hau egiazkoa izan dadin, errealitatea izan dadin produktu guztientzat fase piloto bat eginda, azken aldian, eta hainbat produkturekin lan eginda, eta enpresa tipologian hitzarekin. Baina oraindik ere, ibilbide handia egin beharra dago hau errealitate bat izan dadin, eta araua izan dadin Europan. Bien bitartean, begibistakoa da, con información de rigor informazio egokiarekin lan egitea beharrezkoa dela eta gai izan behar dugu konparatzeko hainbat produkturen ingurumen jokabidea eta enpresa desberdinak. Tresna oso indartsua izango da, baliagarria izango da enpresa guztiontzat, bai barruan, bai kanpoan gure emaitzak hobetzeko. Gure eraginkortasuna ere hobetzeko prozesuetan, gure produktuetan, aztertzeko zeintzuk diren bizitza zikloaren fase garrantzitsuenak. Kontutan hartu gabe fase horiek nire instalazioaren barruan dauden edo kanpoan dauden. Eta horri esker ere nire hornitzaile katearekin lan egin ahal izango dut. Gainera gardentasun, ingurumen gardentasuna ere garrantzitsua da, marka prestigioa sortzea, informazio gardena ematea gure interes taldeantzat. Hemen enpresa asko jasangarritasun indizean zaudete, burtsan zaudete, beraz tresna honek utzi egingo dizue zuen burua aurkezten alderdi interesdunen aurrean eta zer esan garrantzitsua dutenak zuen ingurumen jokabidean eta baita ere aurre hartu behar da Europari aurre hartu bartzaio baldintzak betetzeko orduan. Horretarako, eta sail honen konpromisoari esker, lehen komentatu da hogei urte, baino gehiago dara magulako diseinua lan egiten. Bai, egia da, ekodiseinuan lan egin ditugun hogei urte hauek, utzi digute gai izaten gure enpresak kokatzen irtera puntuan. Eta horrela ingurumen aztarna egia izan dadin eta Europan arau bat izan dadin prest egongo zarete merkatura ateratzeko oso egoera honean. Horretarako iobetik landu ditugu hainbat metodologia, hainbat tresna. Hoieta batzuk berriak dira esate baterako ingurumen aztarna korporatiboa eta hainbat metodologia kalkulatu ahal izateko zentzuk diren ingurumen impactuak hainbat mailatan. Eta horrela aplikagarriak izango dira enpresa tipologia orotan. Kontutan hartu gabe neurria badira enpresa oso handiak. Baina Euskadin gure enpresen 89% eteak dira eta batzuk oso txiki-txikiak dira. Gaitasun txikiagoa dutenak. Beraz tresna hauekin erreztu egin nahi dugu kalkulua. Tresna hauek guztiak erabili nahi ditugu enpresa mota guztientzat. Kontutan hartu gabe ze posizioa duten, be baliokatean, kontutan hartu gabe zen urri duten. Adibide batzuk dira hemen daudenak jadanik erabilgarri egongo direnak gaurtik aurrera gure web horrian. Eta hau da Basqueko Design Centerren helburuetako bat. Metodologiak pilotatzea beti ere Europako politikekin lerrokatuta eta horrela IOB gai izango da. Metodologia berriak zabaltzea enpresa guztientzat eta trakzionatzea baliokatean bitartez irteera puntuan egon gaitezen eta preste egon gaitezen hau errealitatea izaten denea. Hauxe da esan nahi dizuena, eskerrik asko berriz ere hemen egoteagatik, atsegin handia izan da niretzat. Eskerrik asko, Mezo Anderea. Y como no podía ser de otra manera, ezin da bestela izan, horra bukatuko dugu familia argazki bat eginez Basqueko Design Centerren familiaren argazki berria. Horretarako enpresa sinatzaileak aipatuko ditut eta Eusko Jaurlaritzako agintariak ere agertokian igo daitezen. Beraz, garapen ekonomikoko jasangarritasuneko eta ingurumeneko sailaren bitartez, eskerrak eman nahi dizkizuegu presentzialki eta betualki parte hartzeagatik. Lehen da bizi aipatuko ditugu goiko partean jarriko diren pertsona kanpezo taldea. Viuda de Sainz. Amaia Barredo, ingurumen jasangarriko sailburu ordea, ArcelorMittal.
eta bizi naiz Sestao. En la segunda fila, bigarren hilaran jarriko dira CAF. Ormazabal Corporate Technology. Kutxabank. EDP España. Orona Sociedad Cooperativa. Y Grupo BAT. Eta BAT taldea. Y por último, en la eta amaitzeko lehen hilaran Zia Automotive. Siemens Gamesa Renewable Energy. Iberdrola. Eroski. Grupo Spri. Spri taldea. IOBE Sociedad Pública de Gestión IOBE Ingurumeneko Sozietate Publikoa eta argazki hau osatzeko Arantxa Tapia Garapen Ekonomikoko Jasangarritasuneko eta Ingurumeneko Sailburua. Eskerrik asko.